Xabi naiz, Xabi Camarero, taldeko abeslaria. Eta gaur hemen biran gure azkeneko lana aurkezteko aukera. Zabaldu ateak diskoa aurkeztu du Urtz taldeak. Laukotaren 8. estudioko lana da Zabaldu ateak, eta 10 kantuz osatuta dago. Oinarrian bere betiko estiloa nabari da. Letrei dagokienez, Xabi Camarero abeslariak idatzi ditu Iñaki Lazkanoren laguntzarekin. Berarekin ordu asko sartu ditut ere hitzei dagokionez eta berak lagundu dit abestiak borobiltzen. Taldeak 2 urte eman ditu sormenean eta kantuak konposatzen. Iazko amaiera eta aurtenko hasiera artean grabatu dute diskoa Musikon eta Lorenzo Records estudioetan. Datorren martxoaren 22an ekingo diote kontzertu birari Bilbo Rocken. 2003an egin genuen gure azkeneko kontzertua, lehenengo etapako azken kontzertua, eta eszenatoki berean bueltatuko gara aurkezpena egitera, eta gonbidatzen zaituztegu gau ederra pasatzen dugu martxoak 22an elkarrekin. Zuzeneko gehienak uda garaian izango dira Euskal Herriko hainbat agertokitan.